Bai, posik 3 puntuekin, garaipenarekin eta taldeak erakutsitako itxurarekin eta jokoarekin ere posik ez. Ez da partida erreza, Andorraren aurka eta lehenengo minututik taldeak oso joko Bai, ez da markagailuak esaten duena gauza bat da, eta gero zailtasuna beste bat, ez? Eurak ekipo oso nadakate, oso fisikoa, eta kosta zaigu, ez? Baina, gero ja, batez ere bigarren gola sartu dugunean pixkat ja aldapan bera junda partidua, eta alde hortatik posik, ez? Batez ere porteria ere utzean mantendu dugu, oso aukera gutxin digute, eta gero erasoan nire ustez gauza honak egin ditugu, ez? eta beste behin zaleen babesa ere falta da, ez? Bai, uste dut ja pasadan urtetik taldeak erakusten duena barruan asko ailegatzen da kanpora, eta kanpotik erakusten diguna jendeak asko ailegatzen da barrura, ez? Eta pixkat bion arteko indar hori funtzionatzen ari da, eta posik alde hortatik, ez?